Zemoz junda estrainaldia, nola bizitu ezue? Bueno, a ver, explikatu eneko. Zakit, bueno, ba, hoxe, altzoko inguruko ba, histori bat, eta nik behintzat, ba, Tolosarra izan da, emozio handiarekin, jendearekin, hau da, ezagun asko ikusitu, eta areton zehar, bain eskaira gisten, eta nik behintzat, ba, emozio handikin. Zuen deko? Ni oso pozik. Oso pozik, izan da pase zaila, eh? Ze publikoekin ikusterakoen da, denbora guztian zauz begiratzen, haber ze reakzio, ze movimentu dauen publiko hartien, baina polita izan da, zeunek ematen dutze zentzua guztiari ere, bai, orduan oso pozik. Ba, ondo, espero da, ezala, ja, urdurik jarri gara, baina aldi berian, bagenekien etxia jolazen egin da partidua, eta geok konfiantza handia okau pelikulan, ze gustatzen zaigu pelikula eta uste dugu, hombre, betiko moan pelikula danak ez dira danai gustatzen, baina guk ziurri honen bere publikoa dauka dala baita eta oso pozik eta oso kontentu erreakzioarekin. Bueno, oso beruek, eh? Oso beruak eta zintzoak izan dira. Lehenengo pelikulo lan gatozela, baina... Bai, bai, eta pelikula eba pixka tristea da, eta normala da jendeai, eba kostatzea arrankatzea, baina gero arrankatu nien, eba txaro luzea izan da nik uste, eta zintzoa. Bai. Afekta ondia sentiu duela, jentiana, eta ba, horrekin momentuz pozik ikusiko du gero. Claro. Bai, hori da, guk aurretik ikusita genuen, baina, bueno, hainbeste jendekin ez, eta beti zare pendiente, ba, bai pantalla eta bai jendek zein gom eta bueno, eta beti ere, ba, kezka puntu horrekin bai, noski. Bueno, uste dut, igual filtro pasatzen da bizela, baina ez, momentu segia esan kritika oso onak jasotzen gabiz, edabide nagusietatik eta oso pozik, oso pozik zen ikuste dut, ba, merezita daukaguzela, zati baten behintzat merezita daukaguzela, lan asko egonda, jende asko egin dugu lan, eta esfortu handia izan da, eta, bueno, batzuri gehiago guztako jakiek gitxio, baina oin artekuek behintzat, gu konforme gauz, ezta? Pozik gauz. Eta la bizitu dezue ba, pelikularen ba, estreinaldia, zinemaldian? Uf, barrundiken, ze hainbeste... Hainbeste aldiz itzein dugu pelikulataz, hainbeste gauz egin ditu bere ingurun, ikusten egia zer datorren da bat eta beste, eta orduan ba, oso gertutik enbizitu dugu. Gaur etorri ikustea, eta bueno, ba, oso ondo, gustoa. Hombre, lehen beti geldi ozean estatuan ezautu duena, ba, bain, realidadea ozean, ostia. Ni asko gustatu zait, gainera hizkera ere bai, eta gero atxe eta holako hitzak erabiltzea ere oso oso ona izan da. Eta gero altzoko paisaiare ikusia eta oso oso polite, eh? Handia, pelikula iritsu zait handia baita ere. Ederra, sakona eta ez dakigu altzotarrak izan da, ba oso gertutiken ikusi deu eta asko gustatu zait nei. Dudik gabe oso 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 ona izan da, bai. Eta Usabiagan interpretazioa, pff, hori bai handia izan dela baita ere, bai. Bai, bai, egin esan pixkat unkitu, eta ez azkenen hainbeste denboa pelikulan zai, hainbeste hitzein da errin, da momentu gogorrak ikusiteu pelikulan, o, bueno, sufrimendu hori nabari izan da, ez dakit nik oso sentimendu askoz biziet horren unkitu eta pixkat, ondo egin esan, komentatzen eginen irudi eta asko gustatzen dugu, aktoreke ezin hobe orduan, egin esan, ezin hobe oso ondo, oso gustoa, bai. Tximista, tximistana iritu zait harrigarrie, osea, un verdadero artistazo, eharra, bai, txalotzeko izan da bere papela. Altzo herrie bezala, irudik ez, baina bera izena behintzat ateratzen da, asko ateratzen da. Eta gero nahi atentzia, hola, altzoa, kanpoa utzita, gustatu zait asko argazkie musikaldetik izugarri iritsu zait eta estenak, osea, iritsu zait un pelikulon. Bai, ados nago, eske atera eta gero tristea pixka bat. Tristea bai, hori ere baina oso ona, eh? Bai. Momentu honetan altzo oso ondo, saldu deu. Bueno, ez saldu, baina mundu iakutsi nola da altzo eta jendea eta dena bai. Eta erraldo jaundina tximistan etzako, eh? Bueno, egin esan, tensio pixka bat egin, eh? Ez eaten ustez guzti disfrutatu pelikula ikustean. Tensio gehitxo, parte hartze txikia banean neuk ere, ardura puntu bat ere bai. Eta, bueno, tensio desentearekin. Hortik aurrea, ba, bueno, iritsu zaiak, nire nago oso enten ditu, gauza hoetan, baina pelikula oso ondo landuta daula, irudi aldetik eta
lan handien daure jutzaiak, detaile asko ongo zainduta duela, eta gero, ba, gizten horren, eta beha nahi arteko harremanen arteko alako berzio bat, ba, bueno, guretzako ezagun eta berri, eta orduan, ba, bueno, interesantea zentzu hortan. Alare gu, ni altzotarra izan da, ba, gu batzako geure historia bat, geure berzio bat, orduan, hortik asko urruti jatzen dek, ikusi deguna eta entzun deguna, eta orduan, ba, bueno, zentzu hortan, ba, bueno, segurakuna berriz ikusi beharko dira pelikula, benetan, taku hartzeko. Ez gero ere komentatzea genuen, dala ikustezula pelikula geho beste batzukin komentatu eta gauze berrik ateatzei, hor du, bueno, txikat pare bat buelta bendiken buru ire emateko gauzkeula, baina bain oskin jende animatzea gaina, balako pantaia handi baten altzo herri eta ateatzea, eta bueno, so berezi da guztak, hor du, bai, jende animatzea egun oski, da espero du gaina ber jendea gustatu zaion eta gomendatzen dintzat, bai, bai. Bueno, ni honi irikian etorren, ba, aurre eritzik altzala aurretiken kenduta, eta bueno, a ber, zera, begik irikita, ez? Eta, bueno, nahi gustatu zait filma, baina irutu zait dela filma bat ze pentsatu handia emateuna, eta orduan, ba, oain, nola baita ez dakit, hausnartu egin behar dana, eta agian bigarren aldiz ikusi, eta detaile asko daude, ba, bueno, ba, berriro, eta pentsatu ikusi, eta bat, behar dana, bai.